girua pixka bat aldatzeko, askotan esaten diate, nire kantaldiak oso serioa izaten mendiala, eta girua pixka bat aldatzeko, Henry Millerri eskutitza. Zuetatik batzuek jakingo duzute, Henry Miller izan zela idazle amerikar bat urte askuan Parisen bizitu zena, eta novela multzo bat idatzi zuen Sexus, Plexus, eta beste izenburu horrelakoa dituztenak, denak sexuari buruz. Izugarrizko amenidadea. Neri egia esan sexuari buruzko literatura aspaldik urteetan ez bate gustatzen, eta erotismoa deitzen den pornografia hori ere ez. Gaztetan tira, baina gero nik uste dut sexua ez dela begiratu behar, irakurri behar, baizik praktikatu egin behar dela. Alba da, Eta gaur egun modan daude eta beharrezkoak izango dira sexuari buruzko pedagogiak eta psikoterapiak eta izugarrizko diskursuak. Bueno, tira, pedagogia pixka bat ere eta irakaspen pixka bat behar da sexorako, ez? Baina batez ere behar dena da xamurtasuna, sensibilitatea, ausardia eta fantasia. Hori dena horrela eta beste zenbait gauza gehiago kantatuko dizuegu Henry Millerri eskutitza. Carlosen musikada eta esan behar dizuet, kanta hau eta datozen beste hiruen musikak ere, denbora guztian esaten ez aritzeko, hauek kanta berrik dira, lau kanta izango dira, Carlos Jiménezen musikarekin eginak daudela. Henry Millerri eskutitza.